Great experiences and great vibes here down on the beach. A Challenger Series win, a full 10,000 points will bring Nadia Eristabe right into the top end of the rankings here. Oso pozik gozutako emaitzakin, denbora asko emaitza honen atzetik, eta hori urtia hasi nuen bezala hasita eta bain emaitza honekin eukitzea Challengerreko bigarren proban oso gustua eta lasaitasun asko ematen dut. Postasuna hori lehenengo izan zen, gaina hori ekipo oso polita genekan hor, Adur, Jago, Janire, Anete, gero nire mutilaguna eta Indarre bai genekan hor, denak nahi animatzen orduan. Kriston postasuna izan zen eta lasaitasuna handia ere bai. Urtia luzia da, baina 10.000 puntu eukitzea poltsikoan lasaitasun asko mateizu, azkenean hori zeta klasifikatzeko helburu horrekin, lasaitasuna eta postasuna gehien bat. Txapelketa bat ez da erresa irabaztia, azkenean maila honetan denak oso onak gara, oso ondo konpetitze dure bai, eta garbinekan lehenuo berando iritsiko zala garaipen bat, baina hori bigarren proban izatea lasaitasun asko matei, eta bai, manga semifinaletan manga oso saiatuko hausitzen zalin kontra, azkenean nik uste esperientzi gehien dakan neska dela urte asko pasa ditu zetian, eta hori, ja lehenengo eventuan finalea iritsi zen, eta honetan ja semifinaletan garbinekan berekin etzala txanderreixa izango, eta baina, nik uste txapelketa honetan besteekin konparauta irabazteko gogo gehiago eskala, beti eukidet irabazteko gogoak, baina bestetan igual beldur gehiago galtzeko, eta honetan irabazteko gogoiek beldurra irabazi zion, eta hori, gero finalean, salir irabazita gero finalea konfiantza asko kijun izan, baina nervio asko ere bai, azkenean ja hortza hori azkenengo pausan irabazteko, eta banekin Jolandan lehenengo aldia izango zala ere bai finalean, orduan bilak ginen oso nerviosak, eta azkenean nire aldea juntzan finala, eta oso pozik emaitza horrekin. Konfiantza asko nekan eregan, zeteko esperientzia oso polita esan zen gogorrare bai, baina hori jakinda surf nahiko dakatela maitzonak iteko, horrek konfiantza asko eman zin, eta lehenengo txandatik puntuazionak eukitzea gero konfiantza bat eizu zuregan, eta txandak aurreak ansoazen bidean, konfiantza gehiokin sentitzea jende hona irabazten aizea, eta nik uste gehien bat konfiantza asko irabazitela txapelketa honetan bai, jakinda detela Challenger bat irabazi, eta hola beste bate bai, suertiakin. Suertia eukiet lehenengo zeteko bost txapelketan parte hartzeko, eta konfiantza asko eman ditu honek bai Challengerreta iristeko, azkenean ikusiet nivela hor dagoela, surfa hor dakatela. Egia da zeteko neska hauek ez ditela akatsik aniten, zuk akats bat itezu momentuan bestia ja ez dizutziko latu honak, gauza horiek Challengerretan igual dena nerviosago gaude eta akats gehiago ditugu, baina hori, nik uste surfa hor dagoela, horrek konfiantza asko eman dite bai Challengerreta iristeko, eta suertiakin klasifikatzen naiz, horren hortian konfiantza gehiokin joango naiz, tetea, lasaitasun gehiokin eta saiatuko naiz hori. Aurten baino beto egiten. Zetian parte hartziak asko erakutsite bai, asko ikasiet, azkenean aukera hori idolatra duten jendiakin bizitzeko, behaiekin free surfak iteko, behaiekin konpetitzeko, ikusiet nola dituen gauzak munduko honenak, eta asko erakutsit, horrengo hortian zeta igotzeko nola inbertituten gauzak emaitza hobiok eukitzeko eta suertiakin hor jarraitzeko. Txapelketa honek irabaztia lasaitasun asko mateit hemendik aurrea, oraindik 5 proba falta dira, beste 4 gehiago puntu haukoie, orduan, orain urrengo hastian ja US Opena goaz urrengo txapelketa, eta hori, saiatuko naiz, orain duten bezala, ahalik eta emaitza honenak saiatu eukitzen urrengo txapelketetan, eta garbi dago, gero eta lehenu hoin emaitza honak lasai hori txiko naizela urte bukaera eta klasifikatorio horrekin errexok ikuetela. Baina, lasai asko jugo naiz, honek irabazteak ez du eserre determinatzen, oraindik urtia luzia da eta edo zer aldu gertau, baina hori da, konfiantza emateit urrengo txapelketetan iristeko eta gogo askokin. Oso polita da te berri hauek irikitzia, egia da Aritz Aranburuk bere egunean ate asko irikizitula, eta hori, lehenengo emakumea izaten zeten parte hartzeko, lehenengo pertsona izatea klasifikatzea olimpiadetare bai, postasun asko emateit lehenengoa izatea, eta titulu hori inorek ez dikenduko inoiz, eta garbi dakaun futuroakin eta dakaun talentoakin oaintxe bertan hemen,
ni bezala ingoela hobeto, baina bueno, nik esperantza dazkat haindik eta barrera gehiago irikitzia, hauek ez diala denak iriko ditutenak eta suerteakin gehiago iriko ditut.